Para mí Aránzazu fue una vinculación, una integración total y responsable, digamos religiosa, con mi país, con el pueblo. Entonces me sentí vasco comprometido a no aflojar y a servir a este pueblo, a este país. Duela 50 urte Euskal Herriko ondarean mugarri handienetako bat osatu zen. Aizkorriko magalean, mendi eta arroka artean kokatzen den Arantzazuko basilikan bertako sinbolo bilakatuko ziren Jorge Oteizaren 14 apostoluak ezarri zituzten. 1952 urtean abiatutako erreforma berritzaile baten azken urratsa izan zen. Realmente hoy la basílica se ha convertido en un símbolo de renovación del arte religioso. Esto sucede porque en ese proyecto colaboran arquitectos, pintores y escultores, pero sobre todo, y esta es una idea que creo que todos tienen en mente, todos reman a favor de la basílica, es decir, hacen un proyecto común. Frankismoaren giro itogarrian, Arantzazuko fraideek euskal kulturarekiko konpromisoa erakutsi zuten, artearen aldeko apustua eginez eta euskararen biziberritzea sustatuz. Bertan bildu ziren euskal artista garaikide nagusien lanak, bertan eman zituen bere lehenengo urratsak euskara batuak ere, Aita Bilasante tartean zela Euskaltzaindiak Arantzazun ospatutako bileran hitzetan. Arte kontuak beti jotzen dute bat egitera edo nolabait. Eta hemen artean apoiatzen gera nolabait ere, eta hemengo artearekin euskara beti lotuta daramagu. Lotu nahi izan ditugu, Euskal Herriak Arantzazurekin bizi duen loturatxo horrengatikan. Harriz-harri Arantzazun herriaren babesleku bat eraiki zuten, gaur egun ere bizirik dirauen euskaldunon memorialeku ezinbestekoan bilakatuz.